Gaurkoan Playa Handi institutura hurbildu gara, gaur otsailaren 4 dugu, minbiziaren kontrako eguna, eta aitzaki hau aprobetxatuta bertara gerturatu nahi izan dugu, izan ere, onkologia, 360 gradu, paziente onkologikoen ongizatea ardatz, izeneko proiektuan, murgilduta daude bertako irakasle talde bat, eta proiektu honek zertan datzan azalduko dugu datozen minutuetan. Horretarako, gurekin, Lara Gaiastegi eta Aitor Gaztelumendi dauzkagu zentroko irakasleak. Berez, lehenik eta behin konta iguzu pixkoa, zein da testu ingurua? Zergatik erabaki zenuten proiektu honetan murgiltzea edo nola sartu zineten bertan? Monte Albertiakoak jarri ziren gurekin kontaktuan, nola dietetika zikloa daukagun hemen, paziente onkologikoa 360 gradutan, elikadura eta nutrizioa landu edo hortik pixkat laguntzeko pazientei gure beharra ikusi zuten da jarri ziren gurekin kontaktuan eta horrela. Gu baietz esan da hola izan zen. Horixe da, aipatu behar dugu proiektu honetan, zuen ikastetxea zainera, beste 3 ikastetxe edo zentro ere implikatuak daudela, beraz, elkarlanean sortutako egitasmoa dela, imaginatzen dut, ezta? Bai, hori da, proiektua sailburu horretzako proiektu bat da, eta bertan Gipuzkoako 4 ikastetxek parte hartzen dugu, gu Playa Handi, baina gutaz aparte, esan den bezala, Lidergotza Zarautzeko Monte Albertiak dauka, gero Tolosako Immaculadare bai dago, eta baita ere Estibi Zine Eskola. Orduan, lagun artean, bakoitza gure esparrutikan, ari gera proiektu honen baitan lanketa hau egiten. Hori da, helburua paziente onkologikoei laguntzea da, ondo aipatu dugun moduan, beraz, proiektu polita da alde horretatik, ez? Gero bere erabilera praktikoa izango duena, ez da? Bai, asmoa hori da, ez? Azkenean, paziente onkologikoen tratamenduan edo zentratzen gea askotan, ez? Hau da, minbizia eta tratamendua nola kudeatu, baina tratamenduaz gain badaude beste hainbat alderdi edo ez, eta hor sartzen gea gu dietetikaren esparrutikan, Immaculadak alderdi emozionalago batetikan, Monte Albertia kaso edergintza edo irudi pertsonalaren lanketatikan, eta gero badakagu, era transbertsal batean, Estibirekin nahi dugu, esango nuke, webgune bat sortu, ja badaukagu sortua, eta bertan materiala, tutorialak, informazioa alegia, bertan partekatu, gaixoak eta gaixoen familiak eskura izateko. Horixe da, ondo aipatu duzuen moduan ikastetxeak inplikatuak zaudete bertan, baina hortaz gain, minbiziaren aurkako elkartearen laguntza eta beste bat elkartenen laguntza, mundu honetan dabiltzanen laguntza jaso duzue, imaginatzen dut hau ere, zuentzat proiektua garatzeko oso lagungarria izango dela, ez? Errealitatea zein den ezagutzeko. Bai, hori da, eta bai onkologikoaren laguntza ere jaso dugu elkarte batzuk, Inurri, Aspanogi eta oraintzen eta gero onkologikoaren laguntza ere badaukagu. Eta konta iguzue, proiektuaren zein fasetan zaudete orain edo pixka bat nola garatzen ari zareten hau guztia? Bai, esango nuke ikasturte hasieratikan, alegia irailetikan ari gea lanean, 4 ikastetxeok, eta hasierako fase batean gehiago zentratu gea zaintza eta komunikazio ekintzetan, ez? Eta orduan egon duea pixka bat lanketa prozesu batean ikusi gaixoak, gaixoen familiak eta baita ere beraiekin egoten diren profesionala zein behar edo eduki ditzaketen, ez? Eta orduan horretarako galdetegiak sortu ditugu behar horiek jasotzeko, eta gero asmoa da behar horietatikan hemendikan hilabete batera edo martxoak 10ean hor badakagu jardunaldi potente bat antolatuko dugula onkologikoan, aipatzen ari zen 5 elkartekin batera eta onkologikoaren laguntzarekin, eta horretan gaude, ez? Zaintza ekintza hauetatikan pixkat beharrak identifikatzen eta orain buru belarri batez ere jardunaldi hori antolatzen. Ondo azaldu duzuen moduan, pixka bat honen guztiaren emaitza izango da hori webgune bat sortzea eta bertan informazio guztia bolkatzea, ez? Imaginatzen dut hau pazienteentzat eta baita senidentzat laguntza handikoa izango dela. Hori da helburua. Eta jardunaldiak ere bertan hor informazioa lantzea eta partekatzea ere bai.
Hori da, okerrez banago proiektuak urtebeteko iraupena izango du berez, baina gero esan dezakegu emaitzak pixka bat iraupen luzeagoa izango duela, ez? Beti lortutako guztia eta sortutako guztia hor geldituko delako, ez da? Bai, hori da, gure lana ikasturte oso batekoa izango da, baina hor materiala sortuko da eta ideia hori da, ez? Hori hor gelditzea webgune horretan eta batez ere iristea azkenean iritsi behar duenari, ez? Gaixoei, gaixoen familiai eta akaso profesional batzuei ere interesgarria sortatzen bali mazaie, behintzako ere bai. Horixe da, azken finean esan dezakegu minbizia ia guztiok gertutik edo norbait ezagutzen dugula, baina bai egia da honen inguruko informazio faltsu edo uste oker asko daudela. Hau lagungarria izango da, zen azkenean zabalduko duzuen informazioa benetakoa izango da, kontrastatutakoa, eta hau ere beharrezkoa da, azkenean internetera jotzen dugunean askotan zuzena zen informazio askorekin topatzen garelako, ez da? Bai, hori da, azkenean informazio zuzena, benetan base bat daukana pixkat zabaltzea, hori helburua. Eta irakasleak inplikatuak zaudete proiektuan soilik edo ikasleek ere parte hartzen dute, pixka bat ikastetxearen barnean nola garatzen da proiektua? Hasiera batean esango nuke proiektu honetan batez ere irakasleok lan egiten dugu, baina egia da adibidez gaurkoan antolatzen ari garen minbiziaren aurkako eguna dela eta hemengo ekitaldi honekin edo ikasleak ere inplikatu ditugu. Orduan hasiera batean ez zegoen aurre ikusita, baina ikusi dugu polita izan daitekeela eta gainera justu ikasleen erantzuna izan da primerazkoa eta oso motibatuta eta orduan baita ere guretzako kontuan izatekoa hurrengoetarako ikasleen inplikazio ere bilatzea. Hasiera batean ez, gero egiten dugula normalean, akaso guk ikasturte osoan zehar lanketa hau, eta gero hurrengo ikasturtetara begira hor material hori ere guk lantzen dugu gero eskolatan eta beraiekin. Garrantzitsua izaten dela. Horixe galdetu behar nizuen, azkenean ea nolako harrera izan duen proiektuak, eta azkenean adibide bat dela, ez zentroaren barnean ikasleentzat ikus dezaten hemen egiten den lanak, gero kanpoan ere zerbaiterako balia duela, eta batez ere erakusteko hori zentro guztien arteko elkarlanari esker horrelako proiektu politak sortu daitezkela, ez da? Bai, hori da, eta implikazioa ikasleen artetik oso polita izan da, eta materiala ere prestatzen eskua bota dezakete eta proiektuaren helburu bat ere da ikaslei zabaltzea pixkat. Asko eskertzen dizuegu kontatutako guztian, ikuste honekin laburpen on bat egin dugula eta jendeari animatzen diogu horrelako proiektuak ezagutzeko eta zuen webgunea jarraitzera eta bertan ikusiko dutela imaginatzen dut informazio guztia, beraz mila esker eta eskerrik asko egitasmo politonengatik. Mila esker.